Azken finean oso ondo da hamaika hizkuntza, ariketak egin. Zenbat eta hizkuntza gehiago eta gehiago ikastea. Eta ingelesa adibidez, eta euskara hemen oso importantea da, baina ingelesa, ja munduko hizkuntza bihurtura eta oso ondo da ingelesa jakitea. Beharrezkoa gaur egun gainera. Baina hemen euskara beharrezkoa da. Gaztelania badugu hemen. Baina aleginak egin behar dira pixkat euskararekiko. Zen hori ere lana gero aurkitzeko eta ikasketak egiteko eta hori oso interesgarria da. Eta ingelesa noski. Eta hizkuntza mantentzeko. Bai mantentzeko ere, bai, jakina behingoz ikasitak mantendu beharra, hitz egin beharra. Eta nik ere, adibidez ingelesez, nik eramaten ditu taldeak, etortzen direnean ikasle berriak UPU bera eramaten ditu pibian zehar eta apiskatoran gira bezala eta bai, hori importanta da mantentzea. Eta gaur egun barakizute telebista, nola TDT dagoen baraukazute hizkuntza aldatzeko. Hartzen duzute audio eta audiotik aukeratzen duzue. Eta hori, umeen programak, zein helduak eta seriak, pelikulak, baina dama. Inglesez ikusteko aukera da zuen telebistan. Bai, eta gero baraukazute azpi tituluak ere, bai, nik normalen azpi tituluak ez dut hartzen baina. Suedian eta Finlandian adibidez, ez daude itzulitak. Ez, beti da, bai, txineraz balin bara, txineraz da, eta azpitituluak finlandieraz. Ingelesez balin bara, azpitituluak finlandieraz ere bai. Baina, zuten duzu hori hizkuntza desberdin asko eta. Horrela, hizkuntzen donua harrapatzen duzu. Aukera dukazu etxean hori egiteko, egin saiakera.